2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria irratian. Barne krisia Nafarroako aldugu Podemos alderdian zuzendaritzak salaketa aurkeztu du Laura Perez parlamentariaren aurka eta Berme Demokratikoen batzordeak behin-behineko militantziaren etetea ezarri dio. Laura Perezek eta talde parlamentarioko beste zenbait parlamentarik zigor txostena bere osoan bertan bera usteko eskatu dute aste honetan, eta aurrekoan Eduardo Santos elkarrizketatu genuen etxe honetan bertan, eta gaur Laura Perez dugu gure artean. Egunon eta ongi etorri, Laura? Egunon, eskerrik asko. Berme batzordearen arabera bemenean etzara alduguko militantea, eta ezin zara mintzatu alderdiaren izenean. Nola aurkeztuko zaitugu? Nahi duzuen bezala, baino Laura Perez Ruano izaten jarraitzen naiz, Podemos alduguren proiektuaren alde aurpegia eman izan duena eta aurpegia ematen jarraituko duena, eta gero azpizenak nahi dituzuen guztiak. Bueno, parlamentaria behintzat, bazara, zuzendaritzak zure aurka aurkezturiko salaketaren edukia filtratu diote, Nafarroan eskala gehien saltzen dituen egunkariari. Ongi iruditzen bazaizu, salaketa hauek banan-bana aztertuko ditugu. Diario de Navarrak asteazkeneko atzoko edizioan plazaratu zituen zuri alderdiaren zuzendaritzak leporatzen dizkizun akusazioak. Nahi baduzu eta nahi duzun neurrian erantzun akusazio horiek aztertuko nahiko genituzke. Lehenik eta behin leporatzen dizute Mikel Buil zure ordezko bozeramaile izendatu zutenean zuk etzenuela hori onartu edo zalantzan jarri zenuela Mikel Buiren izendapena. Bueno, lehenik eta behin, esan beharra daukat, nik bai mantenduko ditudala gure konpromesuak eta gure barne organuen bete beharrak, eta beraz, ez dut gehiegirik esango bakarrik, atera den arabera, erantzunen bat emango dut, baino nahiago dut zetasunez eta dokumentazioarekin ematen diren akusazio guzti horiei erantzun. Uste dut ez dutela atera sorginkeria ere akusatzen hautela, zen bakarrik hori falta zen, azken finean, badirudi hau dela prozesu inkisitorio bat, zen, salaketan neuk jaso aurretik ja bazegoen prentxan, gainera esanez expulsatuta edo kanporatuta nengoela ala ez den bitartean, defentsa aukera eman gabe, eta, zuzendaritza organotik ala jokatzea ez da bat ere egokia, ez? Beste hitzik ez esateko. Kontua da, lehenengo akusazioen inguruan jakingo duzuenez, zuzendaritza berriak irabazi zuenean 28 botokin bakarrik, hartu zuen lehenengo neurria izan zen gurekin parlamentuan asistente juridikoak zirenak eta beste hainbat pertsonen kanporaketa, ez? Eta, pertsona hauek merituz zuten haien lanpostua eta berez kanporaketaren oinarria nerekin primariaetan bat egin izana zen, baino haien kompetentzia eta haien lana dudarik gabe zinobea zen. Orduan ez zegoen motiburik eta gainera talde parlamentarioari abisatu gabe. Zer gertatzen da, kaleratze hauek bozeramaileak eman behar zituela edo sinatu behar zituela. Ez zen bete, zen nintzen momentu hartan bozeramailea, eta beraz parlamentuaren erreglamentuari begira, erreglamentua bera aztertuz, begiratu nuen nola egin zuten aldaketa hori, zen aldaketa hori ere sinatu zuten bakarrik bi pertsonek, Ainhoa eta Mikel Builek, eta erregistratu bezain pronto edabidetara bidali zuten. Eta, jendeak jakingo duenez, normalean bozeramaileak talde osoak sinatu behar du, eta aldaketarik ematekotan, edo bozeramaileak berak, hau da momentu hartan nik, edo
talde osoak sinatu beharko luke berriro ere. Ordun guari ginen eskatzen negoziazio bat, esateko pertsona hauek ez kaleratzea, ez kanporatzea, eta guk asistentzia tekniko hori horren beharra genuela, ez? Eskatu nuen, edo eskatu zen informe juridiko bat, ea hori ongi egina ote zegoen, eta berez informe juridikoak esan zuen 4 pertsonen sinadura gutxienez, edo gehiengoaren sinadura behar zela. Nik ez nuen, eta gainera mezuak baditut, nik ez nuen esan ez nuela sinatuko, baizik eta taldeak zuena sinatuko nuela. Eta batez ere, kanporatze hauek ekiritzearren, edo behintzat negoziatzearren aldez aurretik. Hau uztailaren 5ean egin izan zenez, San Ferminak tartean, uda tartean, gainera bozeramailearen aldaketa ez du efekturik izaten mai eta bozeramaileen batzordeatik pasarte, barkatu. Ordun, hau bete zen ez eta informe juridikoa oraindik egiteke zegoenez, nire Twitterrean bakarrik hor, zen udan bitartean ez neukan bozeramailearena egiteko aukerarik, eta gainera bere hedabideetan eman ziren elkarrizketetan Mikel Builek egin zuen bozeramaile lana, bakarrik besterik gabe nire Twitterrean oraindik mantendu nuen bozeramaileen intzelaren azpizena, besterik gabe. Eta informe juridikoa jaso nuen egun berean aldatu nuen. Eta leporatzen dizkizuten beste zenbait gauzen artean, parlamentari lanetan zure ardura zenbait bazterrean utzi zenituela, etzen duela bete legebiltzarkide bezala zuri zegozkizun lanak. Kontraesan bat da hori, zen espedientean bertan ere esaten da nola niri ez dagozkidan lanak ere egin ditudan, eta azten da asaltzen zenbat bileretan izan naiz, zenbat batzordetan egon naiz, eta bar, ez? Orduan, kontraesan bat ematen du esateak ez ditudala nire lanak egiten, eta gero bestalde enunziatzea zenbat tokitara, eta zenbat lan egin ditudan, beraz, frogatu izango dut guzti hau, beraz ez dut oso lasainago horrekin. Eta gero esate baterako data zehatz bat ematen du zuzendaritzak, eta zuri leporatzen dizute irailak 21 ez zinela osoko bilkuran egon, gogoratu ezagun Kataluniako gertakizunak egun horietan izan zirela, bilduko legebiltzarkideak osoko bilkuratik ere atera egin ziren, eta zu etzeundela pleno horretan. Ni parlamentuan bertan nengoen, eta taldeak erabaki zuen hasiera batean plenura ez joatea protesta moduan, baino ez genuen Ainhoa Aznarez presidenta moduan konpromesu batean jarri nahi, eta beraz talde osoaren prentsaurrekoa eman izan ondoren plenuan ez egotearen alde aurkeztu izan ondoren, gero bertan izan ginen, eta ni egon nintzen sartu tatera batean besterik gabe, baino bai protesta moduan eta hala esan nuen. Gero ere, hiritar batzordeari behin zuk akordioak lortu eta gero beste talde politikoekin, orduan ematen zenuela informazioa. Hori ere leporatzen dizute, behin hartu akordioak egiten zenituela, gero informatzen zenuela alderdian, zein akordioetara iritsi zinen. Eske badirudi batzuk ez dutela, ez gure programa ezagutzen, ez zein izan diren orain arte defendatu ditugun gauzak ezagutzen, eta benetan harrigarria da, zeren hau reforma fiskalaren harira doa. Reforma fiskala
hasiera batean egin izan zena esen gure gustokoa. Eta hasieratik esan genuen, eta hasieratik adierazi izan genituen zeintzuk izango lirateken gure moldaketak. Eta baditut artikuluak, bai prentsan ere elkarrizketak, nun esaten dugun ze zentzutan joan beharko luke guri gustatuko litzaiguken erreforma hura. Eta ja, abuztuan, lehenengo bilera hortara, ni neu ez nintzen joan, baino ekonomia taldearen helburuekin joan izan zen bozeramaile berriak. Eta bozeramaile berriak nik gero batzordean eta laukotearekin negoziatu izan dituen helburu horiek, helburu berberak eraman zituen. Zuzendaritzak horren jakinaren gainean ez bazegoen, ez da nire ardura, baino gainera eske jakinaren gainean zegoen. Orduan, eske ez du zentzurik. Bueno, beste zenbait akusazio, parlamentuko burua, Ainhoa Aznarez, errespeturik gabe tratatzea, hori ere leporatzen dizute. Ez da egia, zen gainera aspalditik gure harremana oztu egin dela eta harengana gero eta gutxiago zuzentzen naiz. Egia da, momentu batean, prentsaren bidez jakin izan nuenean, ordura arte egindako lanetatik baztertua izan nintzela, eta horrek zein eragin izan zezakeen gure proiektuari begira, zen gainera oso gauza garrantzitsua zen konbenioaren inguruan, baiz egin 215 milioi horiekin, nola kudeatu estatuarekin orain dugun kontu hau, eta batez ere, zorraren arira, zenbat zor diogun estatuarekin, konbenioaren bitartez borroka dezakegu gutxiago izan dadin. Eta, klaro, orain arte, hortan aritu ez direnek ez dute ezagutza, ez datuak, ez zer, eta orduan, egia da, haserretu egin nintzela, eta haserre galdetu nuela, ea zergatik prentsatik enteratu behar ginen erabaki honekin, eta ea bazekiten ordura arte ze defendatu izan duen Podemosek, besterik gabe. Gero ere, parlamentuko batzordei daokionez, ari naiz guztiari erantzuten eta ez nukan hau egiteko asmorik, baino. Saio guztietara ez zinela joaten, hori ere esaten dizute parlamentuan. Begira, barne antolakuntza taldeak egiten dugu astelenero, eta bozeramaietza kentzeaz gain, niri ere ordura arte izan naizen batzorde askotatik kendu izan naute, apartatu, eta berez askotan ez diate orain arte egindako lana egiten jarraitzen utzi eta oztopo ikaragarriak jarri izan dizkidate. Eta ordura arte, orain arte isilik egon naiz, hau esalatzearren, baino gehiagotan, eta nerekideek badakite, nola nerekin salbuespen arauak erabiltzen ziren. Zenbait saioetara berandu iristen zinela, edo justifikatu gabeko motiboak aurkezten zenituela? Oraintxe bertan ez dakit ze saio buruzari diren edo egiten duten referentzia, baina lehen esan bezala, hau esatu duten modu berean, gero esatu dute gonbidatuta ez nengoen saioetara joaten nintzela, eta bar, eta besterik gabe, hau egiten diot referentzia, Ogasuneko eta lehendakariarekin genituen bileretara joaten nintzen, zeren askotan bilera horietan nik neuk eskatutako informazioa eskaintzen zelako eta nire parlamentari lanak egiteko bera errezkoa nuelako, eta lan hori eta informazio hori askotan gero konpartitzen etzen ez gero, ni behartuta ikusten nuen neure burua ara joateko. Baina ez ziren inoiz ausartu esatera behintzat formalki han egon zein nuenik, zen bazekiten besteekin erabiltzen diren arauak nirekin baliogarriak ez izatea, ez zuela zentzu gehiagirik. Bueno, parlamentaria zara, aurretik hezkuntzaren munduan lan egindakoa, irakaslea zara. Zure irakasgaia zein zen institutuan? Beitu euskara ematen nuen. Euskara eta D ereduan. Bueno, gero ere... D ereduan, AG ereduan, Nafarroa osotik, eta baita etika ere ematen nuen, edo hezkuntzarreta. Etika eta politika. Bueno, ematen izkien beste egun baterako utziko ditugu horiek.
Leporatzen dizute hezkuntzarekin lotuta, esate baterako, bigarren hezkuntzako irakasle izateko kap delako horren inguruan zure interes personalak babestu zenituela. Ez da egia, jendeak jakingo duenez, 2000 pertsona, 2400 pertsona inguru atera dituzte zerrendetatik gobernuak ekainean hartutako erabaki honen ondorioz. Berez, egun honek sortu izan dituen eragozpen guztiak ikusita, berriro atzera bota behar izan dute eta kapa bera ez duten pertsona kontratatu. Kontua da, ni egia da, ari nintzen, eta gaina ez nion inori jakinaren gainean zegoen galdetzen zidan orok, ni kapa ari nintzen egiten otsaiatik, iaz joan den urteko otsaiatik. Beraz, behin formakuntza urtea pasata, ja, egun hauetan, nik kap hori aurkeztuta berriro sartuko nahi zerrendetan. 2019 arte egon behar nuen parlamentuan, edo egon beharko nuke parlamentuan, beraz, ni ja berriro egongo nintzateke zerrendetan, eta hau esen niri pertsonalki babestuko ninduen neurririk, baino nik ezagutzen dudan zenbateraino esplotatuak izan diren interinoak, nola behartu dituzten toki batetik bestera agian astean 6 orduko kontratuen truke, eta dirua, esfortzua eta denbora galduz, zein ezbidezkoa zen neurri hau, batez ere moratoria hori C1 ingeleseko entzat eskaintzen delako, beste erkidegotan eskaintzen delako, eta berez batez ere formakuntza profesionalean askok ez dutelako ez da kap hori egiteko aukerarik. Eskaera hau sindikatu guztiek egiten zuten gainera. Eta nik batzorde bakar batean parte hartu izan nuen kontu honen arira, sindikatuak berak eskatu zidalako, eta beste gainontzekoetan Teresa Ezek egin zituen bere agerraldiak eta bar. Podemosen babesa hor zegoen, nik agertu ala ez. Eta neri pertsonalki nere egoera berdina izango litzateken boto hori zentzu batean izan ala ez. Hori bai, guri esker, eta guk aurkeztutako zuzendekete edo emendakinei esker eskatzen zitzaion gobernuari derrigorrezkoa zen titulazio hau eskatuz gero, behintzat unibertsitate publikoetan eskini alizatea zergatik, zen ez nuen nahi gainontzekoek niri gertatu zitzaidana gertatzea, hau da 5.200 euro ordaindu behar izatea master bat egiteko titulazio hori eskuratu alizateko. Bueno, eta masterra egiterako orduan, ardura horretan, zure parlamentari ardura horretan, bestelako lanak egitea proposatu omen zenion alderdiare master hori egin ahal izateko, eta gero ere erretribuzioa aldatzea horren inguruan leporatzen master dizute. Hori ni jada ari nintzen egiten 2017 urteko otsaiatik. Hau da, oraindik idazkari nagusi eta bozaramaile nintzenetik, eta noski baietz nik egiten dituen nire lanak bai opor epeetan, asteburutan, denbora neukan bakoitzan, eta nuen einean, eta inork ez dit deus esan, ea nire bete beharrak alde batera utzi ditudan. Hori ez da horrela. Kontua da, master horretan badirela hainbat lan aurkeztu behar, hainbat azterketa presentzial egin behar, eta azken momentuan 6 astez praktika batzuk. Praktika horiek niri konbalidatu edo baliozkotu beharko lizkidateke, 4 urtez lanean egon naizelako hezkuntzarako, eta beste kasutan hala egiten da. Baino masterra Madrilen egiten ari nintzenez, eta nik euskara irakasle izan nintzenez, ez izkidaten konbalidatu edo baliozkotu izan nahi. Eta beraz, praktika horiek 6 astez egin behar izan nituen, arazo askorekin, zeren gainera esan beharra daukat nola hainbat institutoko zuzendariek ez zidaten onartu izan nahi, naiz eta bertan irakasleak egon niri tutorearena egiteko prest, eta gainera hezkuntzan jarri nuen instantzia bat, hori esan ezea behintzat irizpideak
guztiontzat berdinak diren, zeren beto antzeko zerbait pairatu izan nuelako. Kontua da bakarrik 6 astez, gainera nik eskatu nuen irailaren hasieran nire parlamentari lanei eragozpenik ez egiteko, baino beto honen ondorioz, azkeneko momentura arte ez nuen nun egin aurkitu. Eta bakarrik 6 astez zuzendaritzari eskatu nion mesedez, noizbehinka edo momenturen batean batzorde baten batera joateko aukerarik ez baldin manuen, beste kontuekin edo beste batzordeekin konpatibilizatu edo joateko horren trukez eta konpentsatu ahal izateko. Baino berez, nire lankideek ez dira kexatu, gainera oso gutxitan ordezkatu behar izan naute, eta ez ditut nire lanak alde batera utzi izan behar. Hori bai, gogorra izan da. Hauexek dira, beraz, Diario de Navarrak astezkeneko atzoko edizioan plazaratu filtratu zituen zuri alderdiaren zuzendaritzak leporatzen dizkizun akusazioak, eta banan-bana aztertu ditugu eta banan-bana zuke erantzun dituzu. Honen ondoren, zein da zure gogo eta zuke egiten duzuna, irregulartasunak eta larriak ikusten ditu zuzendaritzak? Zer ikusten duzu zuke zure jarduera guzti hauetan? Badira horratzean salaketa gehiago da akusazio gehiago, benetan politika funtsa dutenak, eta berez garrantzia handiagoak dutenak, ez dira zu galdetu, baina hor badago erreforma fiskalaren inguruan gure programaren kontra bozkatzeko egin zidaten eskaera onartu izan ez nuena, eta askotan nik badakit nire kritikek ez dutela, edo ez direla ongi hartu nire kritikak laukotaren baitan egin izan ditudenan leialtasun osoz. Zen askotan gure bete beharra bada gure programaren arabera alden urrunen iristea. Eta batzutan horrek zailtasunak ekar ditzake. Nik uste dut badagoela honen atzean fundamento politiko bat nun deserosoak garen pertsonak edo, eta ez pertsonak bakarrik, ideiak eta gurekin dauden pertsona horiek, besa ematen dieten pertsonek, pertsonak ez direla ongi ikusten, eta hobe alde batera ustea, kritika horiek publikoak egitea baino. Laura, desadostasunak oso atzetik datoz. Bai. Aspalditik, alderdiko idazkari nagusi izateko lehian, Eduardo Santosek 28 botoko aldea aterazizun, oso margen txikia izan zen hori, elkarrekin egin zenuten agerraldian, hurrengo egunean, emaitzen aurkako elegitea aurkeztuko zenuela esan zenuen, zergatik? Gero jakin izan denez, baino orduan ere genekien, Podemosen duela Biztalegre bi arte zegoen kanpo auditoria bat. Orain kanpo auditoria hori ez da existitzen, Podemos berak egiten du horren auditoria, nik ez dut hau zalantzan jarri nahi, baina momentu hartan berotasunez, gainera, esan nuen batez ere, pertsona askok ezin izan zutelako bozkatu, froga genezaken, pertsona horiek nola tramitatu izan zuten, haien botoa zela kudeatu eta beraz frogak genituen, eta asko ziren gainera bozkatu ezin izan zuten pertsonak, eta horren arabera, gu nahi genuen aldez aurretik zuzendaritza berriarekin hitz egin, batez ere, geneukalo guztiako, geneukan arratsaldean egiteko konpromesua, prentsaurrekoa egiteko konpromesua, ezin ziren informazio horiek ezin ziren oraindik behin betikoak, eta orduan nahi genuen aldez aurretik, hitz egin eta filtratu zen, eta orduan goizeko 8:00 edo ez dakit sortutan izan zen, baina oso goiz, prentsaurreko ura, basan genuen auditoria bat egin beharko zela. Baina eski auditoria, batez ere, 28 botoko ezberdintasuna izan zelako, baina naiz eta publikoa etzen izan, bere egunean, ni neu irabazi nuenean, 150, baina askoz gehiagorekin, ere eskatu izan nuen auditoria hori. Eskatu izan nuen.
Bueno, salatu izan duzu beste alde batetik, zuzendaritzan, zure hildoko inor ez dutela sartu, naiz eta indarrak nahiko parekaturik izan Eduardok eta zuk gero zuzendaritzan ez dagoela horren isla. Horrela ulertzute batzuek barne demokrazia, besterik gabe, nik ordea irabazi nuenean barneratu izan dituen beste taldeko pertsona asko gainera. Dena den, Eduardo Santos izan genuen astelenean eta Santosek dio hasieratik eskuzabalak izan zirela zurekin eta galdetu zizutela non eta nola lan egin nahi zenuen, zer rol jokatu nahi zenuen, egia alda hori? Ez da egia eta gainera iruditzen zait harrigarria hau esatea, guztion bistan dagoelako nun kokatu nauten eta gero mezuak ere ditudalako, esanez nahi dut ekonomia taldean egon eta estatuko ekonomia taldetik atera naute eta Nafarroako taldean ez diat ez da deitu ere egin, baita parte hartze taldean ez bakarrik egon, bultzatu ere egin nahiko nuke orain gobernuarekin egingo dugun lege berriari begira, eta ez diate ez da deitu ere egin, ez diate barnean proposatzen dudan edo zein gauza betatu egiten da. Orduan, ez da inundik inora egia, eta besterik gabe ikusi behar da nola jokatu duten bozeramailea izatearekin. Duten euskaldun bakarra, emakumea, ordura arte Podemoseko aurpegia izan dena, aztertu eta salpen gehiagorik gabe, ala ulertze dute batzuk integrazioa eta demokrazia. Bueno, parlamentuan... Bozkatuena izan da talde parlamentarioan. Eta talde parlamentarioa aipatu duzula, 7 legebiltzarkide ditu aldugu Podemos alderdiak, horietako 3, eta zu, prentsaurreko batean azaldu zineten aurrekoan, zuzendaritzarekin bat eginda daudelako Mikel Buil eta parlamentu burua Ainhoa Aznarez. Astearteko agerraldi horretan Carlos Cousok esan zuen, etzenuketela nahi, baina prest daudetela alderditik kanpo aritzeko, ala alda. Oso egora larrian utzi dute orain talde parlamentarioan. Niri iruditzen zait kriston arduragabekeriaz jokatu izan duela zuzendaritzak, eta frogatu egiten baldin bada, expediente hau ez duela ez funtsarik ez nik uste dut zuzendaritza berri honek dimititu beharko lukela. Dimititu. Zeren ulergaitza da nola ni erditik kentzearren kapazak izan diren bai talde parlamentarioa nola laukotea, nola gobernuan beran kolokan jartzeko. Eta eskerrak talde parlamentarioan pertsona arduratsua garela eta argi eta garbi esan dugula mendik aurrera gertatzen dena, ez dakigu Podemosen baitan edo Podemosetik kanpo akordio programatikoarekin eta gobernuarekiko, baina batez ere akordio programatikoarekiko, nola gure programarekiko leialtasuna azaldu dugula eta defendatzen jarraituko dugula. Baino, nik ez dut besteen izenean hitz egin, baino egia da oso egoera larrian utzi izan dutela talde parlamentarioa. Bueno, eta prest altzaudete Podemosetik beste alderdi bat sortzeko? Hala gertatuko balitz, behin betiko erabakia balitz zuzendaritzaren partetik zu alde batera ustea, kanpoan gelditzea? Kanpoan geldituko bagina, hortarako ez da beharrezkoa talde berri bat edo alderdi berri bat sortzea, besterik gabe joango ginateke no esaten da grupo de no adscritos, zen ez da grupo mixtoren gauza bera. Parlamentuan zazpizarete zer egingo zenukete, lau zure alde, edo, Laura eta beste 3, adizkide badituzulako, gero beste 2, eta Teresa ez dakigu zehazki. Zuek Podemos aldugu markarekin geldituko zinatekete, kanpoan, akta itzuliko zenukete?
ezin dut deus aurreratu, benetan ez dakidalako zer gerta daitekeen honekin, baino badago edo zertarako prest dagoen jendea. Eta berez, pertsona hauek aspalditik joan nahi zuten pertsona batzuk. Bueno, okerrenera jarrita, bi alderditan zatitzeak, Laura, boto galera ekar lezake. Noski baietz. Eta hori traumatikoa litzateke Noski aldaketarentzat. Eske hori da kontua. Boto guztia beharrezkoak direlako. Neria Podemos aldugu ez dakitze esan, zen zuzendaritza horrela jokatuta ez dakitze Podemos aldugu ari garen eraikitzen. Eta orduan ja siglen apologia eta siglekiko leialtasuna neri inporta zaidana ideiak eta printzipioak dira, eta kontu honetan garrantzitsuna iruditzen zait aldaketa iraunkorra izatea, eta jokaera hauekin aldaketa ja ez dago, kolokan dago, azken finean aldaketa ezin dugu ahaztu 300 botogatik bermatu izan zela, eta Podemos aldugu indartsu batekin. Eta orain ja, ez dakit zenbateraino Podemos aldugu honek hori lortu ahal izango duen. Nik uste dut ezetz. 17 hilabete gutxi gora bera gelditzen dira hurrengo hauteskundeak egiteko 2019 urtean, maiatzarekin batera, bitartean aldaketaren gobernuak iraunen du, itxura guztien arabera. Hori behintzat bai? Bai, noski baietz. Bai lehen nola bai orain, beti izan gara ideia horrekin konprometituak, eta oso ongi ezagutzen dugu nola den egoera, eta orain arte bezala gustatzen zaiguna edo haratago joan gaitezkeen gauzetan hala aldarrikatuko ditugu, baino beti jokatu izan dugun bezala arduraz jokatzen eta bozkatzen jarraituko dugu. Barne krisia begibistakoa da, Nafarroako aldugu alderdian, eta gogoratu dezagun beste behin, zuzendaritzak salaketa aurkeztu duela, gaur hementxe gure artean dugun gonbidatuari, Laura Perez andereari, eta ikusiko dugu, hurrengo egunetan zer gertatzen den, eta behin-behineko militantziaren etetea behin-betiko erabaki bihurtzen ote den. Laura Perez estimatua dago, eta asko eskertzen dizugu Euskal Herria Irratira etortzea. Eskerrik asko zuei. Aio. Aio.